Ziur nago noizbait zuk ere amestu duzula, podiumera igo txapela jantzi edo helmugara lehenengo iristearekin. Gehienok ordea hor gelditzen gara, ameskerian. Eliteko kirola sarri lotzen da ospearekin, autogarestiekin edo publizitate kontratu estratosferikoekin. Baina nolakoa da eliteko kirolari baten bizitza? Eta nolakoa da sarri fokutik kanpo dauden kiroletan? Zer da dominen atzean dagoena? Han ez zuazu bizkar naiz, ongi etorri zulora. Ez dakit gaur argituko ote dugun zer dagoen dominaren atzean, baina seguruenera hiruon artean dauzkazuen domina eta garaikurrak denak gela honetan sartu ezkero, ez dakit nahikoa leku izango ote genukeen. Irati, zurekin hasita. 5 aldiz Espainiako txapeldun eta munduko junior txapelduna mendi lasterketetan, eta ez da makala, nola iritsi zara horraino? Bueno, nik hasteko esango nuke iritsi naizela zentzu baten baliabideek eduki ditutelako. Baliabideek txikitatik entrenatzeko, hau da, denbora bat inbertitzeko horretan, eta beraz nolabait, eukidetela aukera hori, ez? Eta gero baita esango nuke, zentzu baten eukialdetela txapelketa horieta iristen nahi zen momentu horretan, sakrifikatzeko edo, behintzat dena emateko gaitasun hori edo, ez? Sufritzeko gaitasun hori. Inigo, zu esan diguzunagatik kasualitatez iritsi zinen igeriketara, Tokion zilarrezko domina olimpikoa lortu arte, ez dakit pelikula bateko historia bat ematen du? Ni txikitan beti gustatu zait futbolea jolastea eta futbolea jokatzen hankapurtu nuen lagunekin. Eta, hasieran pixka rehabilitazio modura hasi nintzen, mitikoa da, piztinara joatea, rehabilitazioa. Eta, igeriketan ala hasi nintzen, lehenengo txapelketetan probatu eta gustu hartu nion txapelketai. Eta, beti gustatu zait jendeakin lehiatzea eta azkenean hangeatu nintzen, piztinan. Eta nola gelditu. Xubane, arrauna oraingoz behintzat ez dago, kirol olimpikoen artean, baina aurten 71 urtenen ostean lortu duzue Kontxako bandera Donostian gelditzea eta Euskotren Liga irabazi duzue. Nire pixkate Inigo naritik, arraun munduare rebote bezala iritsi nintzen. Txikitan betitzen aizola oso muitua da kirol pila probatu nituen da. Plazan ibiltzen nintzen jolasten da, klubeko bi gertuatu zaizkiten pixkatola ikusteziaten karakterrakin da mutiekin ibiltzen nintzala asko. Da esan zeten, da patroi bezala hasiko zinak eurren urten, ze talde, heldun taldeak ez zeukan patroia. Da animatu nintzen, da urtebetean ere bila etorri zean, hasieran pentsatu nun broma bat izango zala, da azkenen horrea sartu nintzen. Da patroi bezala hasi nintzen, da hain arraunen tope. Da nik uste iratike bai esan duna, no? Azkenen sakrifizio bada, sufritzeko beste modua da, baina nik uste sufrimendu hortatik asko gozatze deula da sakrifizio hortatik asko ateatze deula. Azkenen galdu baino gehiago irabazite deu da horregatik nik uste jarraitze deula pixkat mundu hortan marneatuta da hortaz disfrutatzen. Hirurok zarete eliteko kirolari, baina Irati eta Inigo zuen kasuan Espainiako estatuak eliteko kirolari moduan onartzen zaituzte. Zer esan nahi du horrek? Kirola dela zuen egiteko profesionala, zuen lana? Bota, bai. Nik esango nuke, gure kasu mintzat gure disiplinan, estatu baino garrantzia handiago hartzen dutela enpresa pribatuk. Esango nuke estatuk gaur-gaurko zenbaten dizun berme bakarra diela beka batzuk edo zentro de alto rendimiento edo olako egoitza eta juteko aukera, baina enpresa pribatuta juteko beharra aurkitzen dute eliteko kirolarik, nolabait behaien soldata hori osatzeko, ez? Orduan, patrozinio horiek ematen dizue alde batetik askotan soldata zuzen bat, baina beste alde batetik baita materiala behar dezuna kirol hori aurrera emateko. Eta baita, lehia internazionaletan parte hartzeko bidaiek eta abar. Eta oain gainean ikuste tendentzia hori dela, tendentzia da enpresa pribatu gehoz eta indar gehiokitzea, eta nolabait baita behaien arteko lehia bat gauzatzen nahi da, eta esango nuke liga propiok eta dena sortzen dituztela enpresa pribatu horiek eta monopolizazio bat ematen dela kasu horretan. Inigo, ez dakit zure kasuan ze suposatzen duen horrek, zure lana da, bizi zaitezke igeriketatik, zure kasuan?
Bueno, oain emaitzak lortzen, oain momentuan bizitzeko bai ematen dit, ez? Baina bueno, gero honeaino lortu iritsi arte, ez? Bekak ez dira hain handiak eta bueno, pixka bat zaila da. Baina bueno, oain bai lortu dezakegula, bueno, baita nik ordaintzea bidaiak, txapelketarako, entrenamendutako, materiala erosteko, ez? Eta bueno, bai dela laguntza. Xubanezuk ere elitean lehiatzen duzu, baina estatuaren begietara ez zara eliteko kirolaria. Zuen baldintzak zeintzuk dira eta neurri horretan bizi zaitezkete kiroletik? Gure kasun ezinezkoa da kiroletikan bizitzea. Materiala dana guk patze deu, gure poltsikotik ateatzea. Pixkat konstiente izateko, imaginatu, berez gutzako kontxa da denboraldiko momentu garrantzitsuna, da adibidez nire bikoteak nire talde niteu arrauna, da aurreko gauetik antzeo lanez, gau pasa aztesan dezakegu juntzala lanea, da junda kontxa segundu gutxitan, konpetitzea. Horrek suposatzen guztia, jende azkenen ezin hortaz bizi. Euskal Herrin bai dela kirola autoktonoa, da Euskal Herrin bai gehala elite mailako arraunlarik, ez Espainin semiprofesionala gea. Baina gero ere bai adibidez, patrozinadorekin da kontu guztioekin, azkenen talde bat gea eta patrozinadorek talde antzako dira, ez dira nurbanako antzako. Orduan gutzako oso zaila da, marka bat gure gana etortzea arraunlari baten gana zehazki, eta esatea patrozinatu ingo dizut, eta X material emango dizut, odirua. Hoi igual gehiago gertatzen zaie, aulki mugikorren daudenei, segun ze modalitatean iteuen, bai iteuelako behaie bakarrik arrauna. Baina bestela azkenen patrozinadorea talde antzako da, klub antzako, eta gure kasun ez zaigu zer iristen hortik. Eliteko 3 kirolari ditugu gaur hemen, laugarrena ez dakigu hala ote den, baina triatloi bat egin berri du, beraz zerbait jakingo du gaiaz. Julen Portillo, zurea da hitza. Kaixo, Ane, bai, nik triatloia egin dut, baina prestaketa gutxikin. Hurrengoan nahi bazuzu nerekin parte hartu? Prestatuko deu eta egingo deu bilo batea. Gaurko gaia, kirola da. Eta nik galdera batzuk ingo ditut. Noizbait edo txikitan eukiezu ametsa eliteko kirolea iristeko? Bueno, ametsa, kirola praktikatu baitenun, baina ametsa bezala ni ustez ez. Ze kirol praktikatza zenun? Judo eta gero rugby. Egia esan ez. Elitea iristeko ez. Ni errezalian hauk beti izan dek olako amets bat, no? Ez, printzipioz ez dut inoiz izan horrelako metxik. Enez izan oso ona inoiz kiroletan, así que alderdi hori asko ez da landu. Kriston joa iteituk da hola ametzia, baina bakik azkenean amets bat dekela da. Ez dela gertauko. Egia esan ez, nik txikitan euskal dantza egiten nun eta asko gustatzen zaiten, baina gero ja utzi nun daola eta berriz naiz kiroletan hasi. Surf, profesional izatea. Surfa, eta lortu ezu? Ez. Ze gertatu da zure bizitzan puntu hortaz iristeko? Ez naukela inona. Gaur egun bakazuko gu edo ametsa kirolari, eliteko kirolaria izateko? Hombre, ikusita batzuk kobratzen dutena, ez da gaizki ongo. Alezkeo basaiatuko nintzen behintzat. Ojalá, baina ez, bestela nintzen, unibertsian egongo ikasten. Bueno, agian formula batekua edo horrelako bestela ez. Formula batekua ze diruagatikan edo abiaduragatik? Bilengatik. Bizikleta no gustako izaten. Maiot horiakin... Bueno, ez da gaizki egongo ez da, baina konformako ginen pelotoian egotiakin. Batzuk esan digute ez, baina nik ustez mundu guztiak izan dugula noizbait kirolari profesionala izateko ametsa. Nik adibidez, gustu irabaziko nuke kurlineko munduko txapelketa. Askorentzat amets badak, eliteko kirolera iristea, baina azken finean irati gutxi batzuek lortzen dute horraino iristea. Zer funtzio dauka eliteko kirolak? Bueno, nik zentzu horretan bai identifikatzen ditut lau funtzio nagusi betetzen ditugula eliteko kirolarik. Alde batetik egongo litzeke figura idealizatu hori eliteko kirolana, zeinak barnebiltzen dituen zenbait printzipio nahi dienak orokortu kirolari jarraitzaileengan, izan daikela eliteko kirolarik representatzen duen sakrifizioa, individualismo eta lehia hori ez. Eta horrekin batea, bigarren funtzioa litzekenen ustez, promozio sozial faltsu baten ideia. Irudikatzen da, iritsi gehala elitea
gure esfortzu propiongatik, ez? Hau da, denok kirolari guztik baldintza berdina ditugu eta nolabait iristen dana elite horreta edo dana famosoa edo marka gautxi dituna da benetan sakrifikatu indalako egunero eta bueno, bere merito propio horrengatik, ez? Eta benetan errealitatea ez da, errealitatea da, kirolari bakoitza bere baliabide desberdine ditugula, ez? Eta hoi esango nuke dela iruditik falso bat, nolabait gero estenditzen dana gizartea, ez? Meritokrazian kontzeptu hori. Gero, hirugarren funtzioa litzekenen ustez, agente publizitariona, eta hau gertatzen da esponsorrakin, nolabait bilakatzen gala eskaparate bat, patrozinadorek nahi dutena guk sal dezagun saltzeko, errezteko salmenta hori, eta horrek anulatzen gaitu baita pertsona bezala, ez? Ze puntutaino, puntu bateaino, laugarren funtzioa sartzen nahi zena dela funtzio despolitizatzaile bat daula horren baita, zeatik. Nolabait eliteko kirolaria dalako pertsona bat, inondik inoa ez daukena konpromezu politikoik, inondik inoa ezin dituna kritika publikokin, zeatik, badalako irudi bat marka horrena, eta beraz, zuei representatzen marka horrek nahi dona zu representatzea. Baina, azkeneko funtzio bat da, niretzako bastante importantea baita da, kirola beak ze funtzio betetzen don. Ebaitzeko mekanismo baten funtzioa betetzen dola. Kontsumitu iten dugu gure kirola ez, kirol ikuskinzun hori kontsumitzen da, eta frustrazio asko hortan kanalizatzen die. Eta beste alde batetik baita eguneroko praktika bezala, askatasune bilau beharren zure egunerokotasune aldatze horretan, askatasune bilatzen da, adibidez nire disiplinan baitan mendin, ez? Orduan benetan, nire ustez, ez dala zehoze, konstiente egiten deunak eliteko kirolarik, baino implizitoki betetzen duen funtzioa hoi da. Representatzen nahi gala sistemak nahi duenak gu representatzea. Xiban, ez zentzu horretan, azken aldean geroz eta gehiago hitz egiten da eliteko kirolariek bizi duzuen presioaren inguruan azkenengo Olinpiar Jokoetan ere, Simone Bilesen kasua gogoratu dezakegu, presio hori nola sumatzen duzu zuen inguruan? Ni pixkat arraunan kasun igualitzen gote. Azkenen 11 hilabete gaude entrenatzen, gero ekaina iristea da iraila arte, hilabete asko inditegu entrenatzen txapelketa gabe da baten oso epe motxen, asteburu dauzkeu txapelketak, aste erdine bai dauzkeu txapelketak, daude egunak 7 egunet, 7 eguneko tarten 5 txapelketa dauzketela, orduan hori izatea pixkat eromena. Da, erraunan kasun ikuste presio psikologiko asko daola, ze ikuste deu talde kirola bezala, baina aldi beren individualismo asko dao, ze bakoitzak bere lan hain behar du talde hortan sartu alizateko. Da, gure kasun, pixkat hor kolokan daun kuestioa pixuan kontua. Erraunen asko garrantzi asko mate zaio pixuai, da denboa guztien daukeu astero baskula igo beharra, grasak da hartu baizkigue, da guzti horrek asko eragiteu norbanakon burun, ze pentsatze dugu, kiloa gehiago emango balen bat, igual asteburunen ez trainerun sartzen. Da, adibidez, aurrekurten Orioko neskatek, arraunlari batek, liburu bat ateazun, Remando en la oscuridad, pixka kontatzezula beak nola bizi izan zuen bere, nola bizitzeun, anorexia nerviosan kasua, da ari hortatikan emakume asko edo arraunlari asko ateaia pixka lehen lerrora esatea onartzea zer realitate da hon, ze guk egunerokotasun, ekipon askotan tabua da, eta kostaite zaigu jun da galdetzea ondokoa izubak, izu ondokoa gaizki daola, baina nola gai tabu badan ez diozu galdetzen laguntza behazu, eta pertsona hori ere bai ateatzea asko kostatzen zaio. Da, orduan asko azaleratzen nahi dan gai bada, garrantzia izaio ematen, da nik uste beharrezko dela, zen nik esatet nik olako arazoik ez dut euki berez, baina ni bakit askotan eroren ezela pixkat kateo joko zikin hortan, bakit bihar baskula eukiko tela, ez dut ezer jaten baskula jarri arte. Da, esatezu kilo bat gutxo emate, baina eske azkenen guztioi faltsua da. Da, presioi zaila izatea gestionatzea. Zuen disiplinetan presio hori zertan erakusten dela uste duzu edo zuek nola bizi duzu presio hori? Bueno, nik egia esan internazionalki txapelketetan hartutako esperientzian ondoren ez, pixkanaka urteak pasata, presio asko zobeto eramaten dut hain ez. Orain dela 5 urte Riora joateko bai gaizki pasatzen nula, baina oain asko gozatzen dut, ez? Badago presioa, lehendabizineria, nahi dualako markako betu, baina gero egia esan txapelketako garaian uretan sartzerakoan dena azten zait,
azkenean igeri egunero egiten dut eta ja buruan sartuta dakat, ez, nola egitea igeri, orduan errixe egiten zait, gero presio hortaz aztea eta lehiaketan zentratzea. Esan mani ez dut sentitzen den presioa. Ze pixkat, indiferentzia sentitzen dut, en general. Osea, presio horrekiko. Baino, bai sentitu izan detela, ez? Osea, igual erazuzenen enun sentitzen, jendek esate zitela X gauza, baino azkenen zu garaipen batzuk euki maituzu ja identitate bat sortzen aizea horrekiko, eta nolabait aizea posizio bat sortzen, edo, ez? Eta orduan, nolabait, ez zu jarraitzen egoera ascendente horretan, ez, ja astentzea zure buru zalantzan jartzen, daukezu presio hori pixkat zure historia sozial horrena, ez? Hau da, nik euki bale maitut oain arte garaipen hauek jarraitu barraukete eukitzen, ez? Eta ez duen auket, zer, ez? Nik uste hor identitate krisi bat ematen dela kirolistan arten edo kirolarin arten. Askotan irabazite deu, baina ze presio dago irabazte horren atzen. Mundu guztia familiko ketortza ezkizu eta ze ondo, ez daude kontentu, ez dakitzen bandera, hau da guztin, ez dakitzen. Baina nik uste momentun askotan ez zela ez da konstiente, ez zela kontuatzen irabazi ezunaz, da irabaziet bai, baina ez tezu disfrutatu. Da nik uste puntu horta iristezea momentun zehuz aldatzeko beharra dago, ze hor pixka kontuatzetzea zer da negatik, patrozinadoren gatikan, jendean gatikan, familian, zeinen gatik nago hau iten, zeratik jarraitzen dut. Inigo, zure egunerokoa esaterako nolakoa da? Eta izan duzu sentsazioa gauza askori uko egitearena? Bai, nire egunerokoa egun osoa guztita pasatzen dut uretan, baina bai, ez, goiz guztietan 2 ordu egiten dut igeri, gero ordu bat gimnasio jarraian, eta gero segun ze denboraldiko etapan gauden, 2, 3 edo 4 atxaldez ere beste ordu terdi uretan. Baina bai, azkenean sakrifizio asko eduki ditugu. Gazteago nintzenin, 16-17 urteekin lagunekin ez egotea, eta hoi zailago zen, baina orain egia zen aurten jokuak prestatzen, kriston sakrifizio asko eduki ditut, baina ez dut sakrifizio bezala sentitu, ez? Azkenean egin nahi nuen, joku prestatu, eta inoiz baino gehi entrenatu dut, eta asko gozatu dut egia zen. Irati? A ber, nire kasun esango nuke nik nahetena egiten dutela, basikamente. Oain arte bai eukitut entrenatzaile, baina oain bertan irutzen zait nik nire gorputzei kaso egiten edo nire entxazioi asko zubeto entrenatzetela eta emaitza hau egitutela, orduan pixkat nahetena egiten dut, ez dauket disiplina bat zentzu horretan. Nik uste baita urte pila bat nijola entrenatzen, orduan gorputze beak eskatze egitela nire bizitzan parte dalako entrenatzea bea, eta orduan pixkat improvisau egiten dut. Nire kasune bai pixkat asteko 6 egun dauzket entrenamenduk jarritata, baina gure kasun, nire kasun behintzat naiz hortaz bizi, da beti azkenen entrenak pixkat segun lanan arabera, ikasketan arabera, horrekin antolatu, da tartea daukezunen egunen zehar, tarte hortan kaina eman entrenamendu bai, da pixkatola izate astea. Zure kasuan Inigo, aukera daukazu egun batean esateko gaur naiz joango entrenatzera edo zure kabuz moldatzeko, edo entrenatzaile bat daukazu atzean? Ez, ni entrenatzailea dakat, beti bera jartzen dizkit entrenamenduk, eta ni naiz bere robota, lana ondo egitea, eta entrenamendu jarritzea. Bizi osoa daramat entrenatzen, lehiarako prestatzen eta zertarako. Gero dena momentu bakarrean erabakitzeko. Zirt edo zart, kale ala bale. Ez dago erdibidekorik. Loria edo porrota. Eta zer gertatu den? Betikoa, presioa, urduritasuna, behatzak ezin mugitu ere egin. Eta gaur ere, kakazaharra. Bakarra asmatu dut. Bakarra. Baina normala, nola demontre jakingo dut nork irabazi zuen Eurovision 1985ean? Uste dut, erretiroa hartzeko ordua dela. Inigo, izan daiteke munduko txapelketa bat, izan daiteke Kontxako bandera edo izan daitezke Olinpiar jokoak, baina izaten dira une batzuk komunikabideak oso gainean izaten dituzuenak, hori nola bizi duzue? Gogorra da, ez? Batzutan, igual urtean zehar ez dizute kaso asko egiten, ez? Eta bapatean, justo zure momenturi importantenean, dena gainean egotea, ez? Zaila da, baina, pixkanaka, hor noa ikasten, ez? Hoi dena kudeatzen. Eta, egia esan,
jokuak, domina lortu baino leheno, dena ziren animoak eta dena mezu oso politak, baina gero bai, domina lortu ondoren elkarrizketa asko, bideo asko, eta bueno, pixkat bai, saturauta egon naizela, zaila izan da, baina nik uste ondo eraman dudala. Xubane, hilabete eta urtetako prestaketaren ostean, askotan titulua edo domina segundu bakarrean jokatzen duzu, nola bizi duzu hori? Nik uste, aurten izan dela kaso lehenengo urtea situazio hortan ikusi nahi zena, aurten hasi gehalako pixkat garaipenekin, da liga guztia oso berdindua izan da, baina mundu guztiak arraunen kontxai begiratzea jo, da lehenengo jardunaldin segundu bat eta zentesinima gutxiko tarteatea genion hori, da orduan gero beste azkenengo astean tarte hori bai izan zen komunikabideek denboa guztin gainen, da mundu guztiak esatezun, segundu bat asko da, ez da ezer, da presio horrekin ateatzea denboa guztin, baina nire kasun bigarren iganden esnatu nintzen, etxea jo nintzen sala, da esan nien gaur eguerdiko 12 bandera daukeu. Osea, konbentzituta neon. Orduan presioan ikustet nahiko ondo gestionatzetela aspektu hortan, azkenen urte goazelako ja konpetitzen, da pixkat urteako denboraldik eman dizkigun situazioan gandik ikasin detelako, jarri naizelako situazioan irabazte hortan nola gestionatuta. Baina, Irati, kasu askotan gainera lanpostua bera egon daiteke jokoan, ez? Segundu bakar horretan. Adibidez, lanpostu esaten dezun nire kasun izango litzeke esponsorra galtzea, ez? Nien naiz hontaz bizi ez, baina bai dau arrisku hori esponsorra galtzeko. Nire ustez, esponsorrak ez dien beste fijatzen zure emaitzetan, baizik eta zema saltzen dezun. Hau da, nire marka igual ez dioen beste inporta, nik zer rendimendu maila dauketen, zema garaipen dituten, baizik eta Euskal Herrin baitan bere produktue saltzeko zenbateko gaitasune dauketen. Orduan, naiztan iritsi puntu bat zeinetan esateetan nien konpetizio utziko etela, jarraitzen balen badet nire sare sozialak erabiltzen bere produktu horiek saltzeko, eta behaiek ikusten badute behin estadistika horien baitan, etekingarri edala ekonomikoki ni Euskal Herrin egotea behin produktue errepresentatzen, jarraituko jate patrozinatzen. Aipatutako garaipen momentu horretan oso ohikoak izaten dira bateko eta besteko elkarrizketak, erakunde batzuen eta besteen harrerak, politikarien harrerak ohikoak izaten dira, baina gero zuen egunerokoan badaukate ondoriorik, esan nahi dut, zuen baldintzak hobetzeko lagungarriak izaten dira? Laguntza partetik handa, ez da asko aldatu. Azkenen erakunde ekitegu argazkin jarri, ze ondo, emakumeen kirola, kasuntan arrauna emakumeen kirola babeste deu, argazki ateatze deu, ze ondo, txapeldunak, zorionak, argazki batzuk, sare sozialetan jarri, eta venga, agur. Da urren urten irazte bali batzuk, berriro gaude hemen, baina urten zehar ez dira goten. Orduan, bastante faltxukeri dago guzti horren atzen egia esan. Ados daudete, berdin ikusten duzue? Bueno, niri egia esan harrerak eta rekonozimenduak nik uste ere garrantzitsua dela, azkenean ni gaina kirol egokitua egiten, pixkat hor ez gaude eskaparateko aurrean, pixkat atzeak gaude, eta pixkanaka jendeak kirol egokitua ezagutzea garrantzitsua da. Ni pixkat penatuta nago aurten, indizkigutenen harrerak eta kontu guztiek, adibidez, anoetan egon ginen sakedon horriten, aurrekon saskibaloiko partidon egon ginen, pixkat ekitaldi txiki bat intzigoen, da pena ematen dit, pixkat tristura ematen dit, danak gizonezko ekin diguela. Dependentzia hori, errekonozimendu hori eukitzearena gizonezkoen alorretikan, nahi horre pixkat pena eman dit, esan, nahiagoko nuke, ez diate 25.000 pertsonek txalo ingoa noeta baten, ze obviamente zubieta jute baldin manai, futbolea jende gutxi ongoa, baina igual ilusio gehiago egiteit, zubieta jun, da bertan realeko nesken partioan kontxateatzea anoeta baten baino. Justo ni atletikekoa naizela, da justo realana, baina esanet, hitzeiteko zea bada, ilusio askoz gehiago ingo zuzitela emakumeen kirol modalitate bateko partio batea jun, o lehiaketa batea, da bertan errekonozimendu hori eman gizonezkoen eskaparate hortan jartzea baino adibidez. Hausnarketa interesgarria ekarri diguzuna Xubane, kirolarien bizitza baldintzatzen duen beste gaietakoa da lesioena, Peio Goikoetxak hitz egingo digu horretaz. Kaixo benoi!
Bai, aipatu esun moduan, nahiko ohikoa dira, lesioak kirolian, eta egun batetik bestera ondo zauz, karrera bat korritzeko, eta momentu batetik bestera etxian geratu dira za, lesionauta zauz, ezin dozu korridu, taldekideak ikusten dozuz korritzen, baina, lehenengo lesioetan gaztia zara eta kezkatu itzen zara, Naiz eta zure gorputza betirako izan, nahi hau dozu gaizki korridu, lesionauta egon, baina kirola egin, baina azkenean konturatzen za plazo batzuk bete diala eta plazo horrek betetxiak gero hobeto egongo zarela. Lesioak ondo rekuperatzen badozuz, gero luzera emaitza hobiak eukiko zuz, da zu ondo egongo za beste bizitza normalerako eta bai kirolerako, Nik hori aipatuko negan batez be. Plazo horrek bete bia diala, da naiz da kostatu, da buruan dako kostatu, bete bia diala. Inigo, bizi izan duzue lesio larriren batek kiroletik kanpo utziko zaituztenaren beldurra? Bai, egia esan, 2017 urtean lesio larri bat eukin nun, elbarritasuna dakadan belaunean, eta, saiatu ginen, rekuperatzen ondo, baina momentu bat iritsi izan, ja ez zela errendimenduari begira, baita nire bizitzari begira, Azkenean, elbarritasuna dakat, eta belauna hori, 18-19 urterekin, ja hain gaizki eukitzea, serioa zan, Baina, ebakuntza bat eukin nuen, bi, bat oso potentea, eta, lortu genuen belaunari rekuperatzea, eta baita ere, kirol mailan errendimendu ona eukitza. Eta garai horretan zer sentitu zenuen, zer izan zenuen buruan bueltaka? Egia esan askotan pentsatu nuen igerik eta uztea, batez ere hori, normalean pauso batzuk emateko, min hori kentzea, Gogorra izan zen, zeratik asko gustoko dut entrenatzea eta baita ere lehiatzea, eta hori kentzea nire bizitzatik, hainbeste ordu pasata uretan, zaila zen eramatea, egia zen denbora txarra izan zen, oso gaizki pasan duen. Baina, buelta eman genion, eta egia zen ebakuntzarik ondoren, dena izan zen oso erresa, rekuperazioa oso azkarra izan zen, berriz sailkatu nintzen Europako txapelketan, eta ondo. Zuek izan duzu antzerako beldurrik? Nire kasun, nik behintzat ikusten detena da, nik euki ditut lesiok, baina igual lesion parte gogorrena ez dela lesioa bea, hau da, lesiok suposatzen izun min fisikoa, baizik eta mentala. Hau da, iruditzen zait, eliteko kirolarik badaukiela nolabait dependentzia bat identitarioa edo emozionala kirolakiko, hau da, zure bizitzan euskarri edo eje zentral bihurtzen dalako, zein eta murrizten dezun dena horta, hobentzet askotan hori ikusten denik, eta nolabait hori galtzen dezunen, kolokan jartzen da zure bizitza. Zazken ez balmokezu egunerokotasun hori, zein zehazu, zeiten dezu egunerokotasunen, nola moldatzen dezu zure bizitza berria, ez? Eta orduan nire ustez hor bai sortzen da abagune bat edo, identitate krisi bat edo egoera bat zeinetan, sufritzen duen atletak, baina era psikologiko baten. Nire kasu nola lesio larririk da ez deuki, baina ni bakit iritsi naizelak denboraldiko puntu askota pixkat kolokan, ia asko tiratzen, eta berdin trainerun sartu naiz, txapelketa indet, da azkenen larrina dana da, iriste gara puntu baten gaudela ja min hori resistente ite gehala, da gaizkire kompetitu ite deu. Da, kasu hortan, bastante estiratu dugu pixka soka. Eta gero bai iratik esan duna identitateana da, nahi pasatzen zai beti denboraldia bukatzea, klaro, egunero nago 6 egun entrenatzen hasten, da txapelketa bukatuta urrengo aste hoi, netzako izatea, emateu, ez daukezula ezerriteko, zure bizitzak ez daukela zentzua, ez dauzkezu entrenak planifikatuta, ez daukezu zer egin, pixka gatzen zehala galduta, ordupioa dauzkezulako libre, eta norantza pixka galdu itezu. Netzako beldurra gehiago da ez lesioana, baizik eta benetan usteten momentuan, ez dakit, lan hain bardetelako da horrek eman bardiotelako preferentzia, puntu horrek bai ematen pixka vertigo edo,
ez jakin pixkandora jo, iratik esan dunagatikan. Osea, azkenen gure identitatea da, nire egunerokotasuna arrauna da jazta. Zentzu horretan, Inigo zugandik hasita adibidez, nola irudikatzen duzu zuen burua, kirol ibilbidea amaitzean? Eta uste duzu prest zaudetela horretarako? Bueno, ni orain prest ez nago. baina bai, orain naiz ikasten integrazio sozialeko gradu bat, eta bueno, nire ideia edo intentzioa da elbarritasuna daukaten pertsonei laguntzea, ez? Ni bizitako esperientziekin eta gero formakuntza on batekin, hori, elbarritasuna daukaten pertsonei laguntzea, beraiengan konfidantza edukitzea, bizitza normal bat egitea, ez? Eta proposatzen nahi dutena egitea. Bueno, nire kasuan nik ez dut ikusten amaieraik, ez dut uste inoiz utziko detenik. Ze iruditzen zait nire disiplina behintzat, nik ez dutela enfokatzen disiplina bakar baten, hau da nahi gustatzen zait mendie, korreketea, eta horren barnen sartu ezkizu 1000 disiplina. Eskalatzeare gustatzen zait, alpinismoa, eta orduan nik uste nik enfokatzen dutela niri kirola baita jarduera fisiko bat bezala, zein egiten duten mugagabe eta nahi duten bezala. Orduan, bai konpetitzen dut, eta nolabait dinamika horretan sartuta nago, baina horretatik haratago baita ambizio ditut, eta nahi ditik hasi beste ambito batutan ibiltzen, ez? Orduan nik ez dut ikusten amaiereik. Xugane, zuk nola ikusten duzu bukaera hori? Nire kasun bakit bukaera tritxikoala, baino gehiago a nivel kompetitibo esango nuke. Osa, bakit azkenen momentua tritxikoala non lanai preferentzia eman barko joten, arraunangatikan ustetelako enaizela inoiz biziko. Baina ni pixkat iratiko bai esan dunakin, ni arraunlaria naiz, nik hortaz gozatzet, da bakit arrauna ez dela bukatzen traineru konpetitzea uste joten momentun. Da nik hortxe nire klubena ez, earki ikustitut, beteranok da horri biltzeia entrenatzen daula, da geho kristona maiketakok daite ditu, eta nik beti esatet, nik oie bezala bukatu nahet. Baina, bestelare gustatuko litzaiake, arraunai utziteteneneo, behintzat emakumen talde bateo entrenatzea gustatuko litzaiake, baina bidaia proiektu futuro, baina nik uste ez dela bukatzea eta agur arrauna, agur kirola. Kirolariak erreferente zarete, gazte eta nerabe askorentzat eta seguruenik askok izango dute, zuek gaur zaudeten lekura iristeko amets hori, baina seguruenik gero askok ez dute lortuko. Zer esango zeniekete gazte horiei? Ni, esango nien maite duten kirola egitea, aldik eta esfortzu gehien egitea, bere bururekiko gustora gehatzea, baina batez ere disfrutatzea, ez? Egunero entrenamenduetaz, taldekideetaz eta denetaz disfrutatzea. Nik igual esango nuke, helburu ez izateko eliteko kirola iristea edo ez izatea ospe hori bilatzea, baizik eta prozesuz disfrutatzea, jarduera fisikoa bea plazerrez gozatzea, eta baita ikustea zein den errealitatea. Ze hau da, eliteko kirolarin bizitza da bizitza oso egozentriko bat, zeinetan inportadon zure errendimentuk, zure fisikok, zure fisiok, zure alimentazioak, zure deskantzuk. Hau da, errealitate bat, zeinetan egunerokotasunean zentrauta zure baitan. Eta galtzen duzu era bat, perspektiba soziala, zure ingurukon zaintza, nik uste behintzat dinamika hori dala. Eta ez zait iruditzen para nada bizitza ideal bat. Hau da, bizitza eredu bat, gaur egun da ona sistema honin baitan, baina inondik inoa ez genuke aspirau beharko olako bizitza individualistak eukitzea, eta behintzat nik oain perspektibaz hola ikusten dut. Nik esango nien Google adibidez ez horren beste idealizatzeko. Osea, erreferente geha, azkenen oaintxe bertan puntu hortan gaudelako, da irabazten gaudelako, txapelketa puntu batzutan gaudelako. Baina ez idealizazio bat eraikitzea, azkenen bakoitzak errealitate bat daukeu, bakoitzak bide bat indeu gauden puntura iristeko, da azkenen gu gauden puntura iristeko da behaiek hori nahi balin baue, behintzat disfrutatzeko bideaz, egitea benetan behaien nahi dutelako, eta itea behaientzako, ez beste kontentu jatzeko, o por complacencia, behaiek disfrutatzea egiten dutenaz, eta listo. Eta idealizazioi alde batea guztea, ze errealitate asko daude, da inbar dena disfrutatzeagatik, nahi dezulako, eta hoi ez baldin baue egiten, ez baldin baue lortzen, zeuze gaizki dago eta hoi aldatu inbar du. Eskerrik asko, Xugane, hausnarketa horrekin itxiko dugu saioa, eta eskerrik asko
zuei bioi ere, eskerrik asko hiruoi gaur hausnarketa horiek zulora ekartzeagatik. Eta zuei eskerrik asko horregoteagatik, badakizu eskura dituzuela Twitter eta Instagram, 6 saio izan ditu orain arte zulorak eta 18 lagun entzun ditugu. Eta ziur, hemendik aurrera ere badugula eztabaidatzeko eta elkar entzuteko tartea. Bitartean zaindu.